batean egin zala bertso tailer bat, eta haren ondorioz taldetxo bat sortu zala, eta haren emaitza direla gaur abestuko ditugunak, bai. Eta, bon, 4 bertso dira, baina bat ez da geurea, eta da 1464 urtean Sancho Ochoa de Osaetak bere senarraren hiletan abestutako ereserki, bapateko ereserki bat, bai? Eta hori aipatzea nahi nukez, azkenengo urteetan emakumearen presentzia bertsolaritzan nahiko potentea da, baina, antzinako, aurreroko garaietan, gizonezkoen kontu bat izan dara pentsatzen esan dugu beti, eta, kontuan hartzea 1464an ja emakumeak bapatekotasunean zeukaten historia hori, aipatzeko da, ez? Eta hemen batu daude, baina talde hartatik, sortutan talde hartatik jende gehiago falta da, bai? Edurra tarteko eta beste hainbat kontu, ez direla etorri eta geuk errepresentazioa, bai? Eta hori, oinak emanatu dizkizue norbait animatzen baldin bada gurekin pisak egitera, eta historia, Sancharen historia, eta kontu hori guztia hor paper baten banatua, bai? Berea edoia, eguneroko ia, euskalduna zenbat dia gokatuta txoria, bihurtu da memoria, galdu dugu memoria, kantuz gora ekarrezagun gure historia. Bihurtu da memoria, galdu dugu memoria, kantuz gora ekarrezagun gure historia. Oinetako lurra hau jabiltik ara, 4 haragiok berean berehala, Martin Bainez Ibarretan hildala. Hartuko dut esko batean gezia, bestean zuziri iraitsegia, erreiko dut aramaio guzia. Santzazutxua bateko, gure zorrina besteko, gure hizkuntza zengo